Eskualdun baten letra 1900 eta 17an. Eskualdun naiz etorkizunez. Maite Delia jaozko ondarearen arduradunak Euskal Kultur Erakundean egiazko altxor bat dauka begipean. 1917an Antoine Suaz Alemanian preso zegoen arrangoiztarrak idatzitako gutun luze bat Euskara hutsean. Biziki gutun letra ederra da, eskuara zoragarri batean idatzia, baliteke ikertzeko. Hor baitugu argazki bat eskualeriko laborantza girua nola zen gerla atarian. Erakundeak gutun horren transkribapena eskuaraz eta frantsesez zabaldu berri du bere webgunean. Letra hau duela zonbait urte eskuratu zuen Berlingo Etnologia Museoaren eta Humboldt Unibertsitatearen eskutik soinu batzuekin batera, alemandarrek Antoine Suazen ahotsa grabatu baitzuten ere. Apurdin portu banai, 1800 eta 1900 hogoi eta bortzea, azilaren hilaren sortzia, arrangoizko herrian, Zortzez aita barbozararen eta ama ustarizararen semea. Prusiako komisio fonografikoak zituen grabatu. Elburua baitzuten eta munduko ahots guzien kolekzio bat egitea. Lehen Gerla Mundialeko beste 9 euskal preso grabatuak izan ziren ere, batez ere kantuak, Maitia Nuntzira dokumentalak erakusten duen bezala. Altxor horiek erakundean kontsultagarri dira ustaritzen.